Bueno, 2021 urteko aurrekontuek guk ekarpen batzuk egin doguz, 19 ekarpen egin doguz, eta 19 ekarpen horriek ikusten dugu ekarpen horrek egin doguz udal aurrekontuek hobetuteko, ezta? Herritarrak erdigunien jarriz. Horrek 19 emendakinetatik 12 onartuek izan diez, eta gure ekarpenen helburuek izan diez bermiotarron bizikalidadie hobetutie, COVID-en ondoriz hori aurre eitzie, mugikortasune eta jantzagarritasune sustatutie, berdintasunaren aldeko apustue eitzie, gure nagusizek eta gaztiek babestie, eta udal zerbitzuek indartutie. Horrek izan direz, apurtzuet emendakinek eitzerak orduen eukidogu zen helburuek, ezta? Naiz eta gure emendakin garrantzitsu batzuk ez onartu, baztertuek izan dizen, bai esan behar dugu hainbat, esan dute modun 12, guztiz onartu edo partzialki onartu dizela. Hori, uste dugu albiste oso ona dela bermiotarrontzat, eta bermiotarrontzat onak dizen ekimen asko guri esker aurrekontuetan txartatu diez. Horrek emendakinek zeintzuk izan diez, 12 onartu dizenak izan diez, alde batetik, COVID-aren ondorizoz, pandemizek eragindako ondoriz hori aurre hitzeko, diru laguntzek handitzutie partidie, hau da, 28.000 euro handitzutie izan da partidie, guk gehiago eskatute zen duen, adostu dugu eurekaz, 28.000 eurora izetie partide hori. Baitzebe, berdintasun politikek martxan jartzeko diru partidie handitzutie bebai, guk naiz eta eskatu beti teknikari bete euki behar dugule Bermioko udalien berdintasun politikak martxan jartzeko eta injarritzeko herri honetan, eurek ez dabe ikusten eta hori bai ez dugula adostu. Bai adostu dugu ekintzetako diru partida bat eukitzie. Beste emendakin bet izan da beko portale eta udaltzarren egoitzeko inbertsinuek handitzutie. Ikusten dugulako, beko portale herriko umiek erabiltzeko zuzendutako zerbitzu badala eta oso ideia polit batetik urtendako ekimen bat dala eta indarra emon beharko jakola gure herri zen. Eta esadote modun bebai, zaharren egoitzak inbertsinu ekeitzeko diro partide bat lau plana egin eta gero inbertsio horrek ejekuteteko diro partide bat ipintzi, ezta? Beste alde batetik, aurretan erabin egoeri aztertzeko estrategi planabe aurkeztu dugu, dokumentu bat aurkeztu dugu udalien, proposamen moduen, eta haurek onartu dabie eta horretarako bebai diro kantitate bat adostu dugu aurrekontuetan sartzeko, plan hori aurrera eroateko. Herri jasangarriz daue lortzeko helburu egaz, mugikortasun plana eta autokontsumue sustatuteko proposamena egin dugu eta ekimen horiepe onartuek izan diez. Baitzebe, bizikleta garbitzeko gunie eitzeko edo barriztuteko proposamena edo ekimena maiganin ipini dugu, hori be onartua izan da, eta hori be egin ingo dela 2021 urtien, eta gure herrizentzat hain garrantzitsu edan herri babesak, gure bolondresak eitzen dauen lanabe ikusten dugu gure herrizen lan handiz eitzen dauen bolondresak direla, eta horreri be diru ekarpena handitzutie lortu dugu, bai? Beste alde batetik, baitzebe alde zaharreko plan estrategikue eitzi eta kalietatik kabliek kentzeko proposamena egin dugu, eta hori be onartua izan da, eta gure ondarie zaintzeko eta balizuen jartzeko be, Ormasa fabrikeko eraikineko proiektue diseinatzie be adostu dugu. Orduen, horrek izan direz, gure 12 emendakinek onartu dauzkuenak eta holan jasota dauzena 2021 urteko aurrekontuetan, baina, beste alde batetik, 7 izan diez ez dizenak onartu. Horre 7 izan diez alde batetik, gaztientzako zuzendutako emantzipaziorako diru laguntzak, proposamen hau egin gendunien, ikusten dugu helburu bigaz, alde batetik alde zarrera erakartzeko jentie eta baitzebe eureri gaztieri be emoteko laguntza hori emantzipaziorako, ezta? Baitzebe, krisi honek eragin handiz eduki dauela Bermioko familia askongan
egin dugu emendakin bet, txirotasun energetiko saihestuteko diru laguntza zuzenak emotie. Haue ezetza jaso dugu udal gobernu taldiena, da ikusten dugu oso garrantzitsu dela gure bermiotarrontzat, ezta? Baitze be, gure lan lerro nagusiz edana bebai, aldaketa klimatikoeri buruzko da, aldaketa klimatikoeri buruz egin duguna da, diagnostiku eta ekintza plana eitzeko proposamena egin dugu, eta hori be, esesko erantzune jaso dugu. Bestalde batetik, hondakin organikoe biltzeko kanpaina berezizepe eitzeko proposamena egin dugu, uste dugulakon 5. kontenedor hori garrantzitsu edala eta erabilera aldetipe garrantzi handiz emon beharko jakola, ezta? Beraz, kanpaina berezizek eitzi herrizen ondo ikusten dugu. Bestalde batetik bai, Bermioko hermanutako gunie berreskuratzeko prozesu bet martxan jartzie proposatu dugu, ikusten dugulakon gune horrek, behar dauela beste, erabiltzeko beste era bat, hori da, beste era bat, ezta? Beraz, hori gunie berreskuratzeko prozesue, uste dugu beharrezko edala. Eta baitzebe beste bi emendakin diru laguntzeri buruz da garabi elkarteari eta harrerari diru laguntzape horrek esesko erantzun eduki dugu. Ikusten da lez, zoritzarrez, gure gaztiek, egoera txarrien dauzen pertsonak, jasangarritasune eta gune publikoe babestie dauzen gure helburu edako izen gure emendakinek, esetza jaso dauiela. Guk bai esan, beti be, erantzukizunez aritu izan garala, momentu guztizen, herritarron behar izanak erantzune emoteko emendakinek aurkeztu duguzala, eta elkarlanerako borondatie eukidogula lehen momentutik. Ikusten dugulakon, hori dala bidie gauzen lortuteko eta udalien, danon artien, bermiotarrontzat ona dizen gauzek aurrera eruna alizateko, ezta? Beraz, esan dute moduen hasikeran, gure helburu izan da, bermiotarron bizikalidadie hobetutie eta horregaitzik aurkeztu dugu honek 19 emendakinek. Amaitzuteko, bai esan, guk lanin jarraituko dugule, bermio herri justu haue, inklusibo haue, jasangarriz haue, feminista haue eta erabakizetan parte hartzaile haue izateko.